Aupi lagunok! Gaur Arte Ederren fakultatean infiltratu naiz. Dakizuen moduan ni Merigueli naiz eta lehen hezkuntzako gradua ikasten nabil Leioako irakasle eskolan. Euskararen inguruan hitz egingo dizuet. Serio jartzeko unea iritsi da. Nire fakultatetik inkesta batzuk egin ditut eta emaitzak hauek izan dira. Mikrofonoa. Ba, lakizue gaur egun euskararen egoera zein den, orain agertuko dugu misterioa. Orain, kalera irtengo naiz euskararen erabilera zein den ikustera. Mendian gora, burua, galtzen du naiz, herriko kaletan, sarritan, galdu izan naiz. Norbere izitituen, kultura lurra sua daura, gizakion arteko, lotura ere zala natura, altapan gora, pausori pauso, altapan bera, auzorik auzo, gaztanion mota pago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zerratzen gaitu gehiago, altapan gora, pausori pauso, altapan bera, auzorik auzo. Nire fakultatera iritsi naiz. Nero erabiltzen duzu euskara? Bai, nik nire gurasoak, gurasoak familia guztiak hasi ditut euskeraz, eta lagunekaz be bai. Eta zuretzat zer da euskaldun izatea? Niretzako galdera hori oso konplexua da, ez? Batez ere, gaur egungo sistema guzti honetan, sistema politikoarekin eta oso galdera konplexua da, ez? Baina niretzako euskaldun izatea da euskara sentimendua barruan eramatea eta benetan euskara sentitzea hizkuntza bat bezala eta horregatik gure egunerokotasunean euskararekin lan egitea eta euskara erabiltzea, ez? Nik bai egia da hori dela eguneroko borroka bat eta benetan eraman behar dugu barruan sentimendu hori, ez? Eta nik uste nire kasuan hori barruan dagoela, ez? Azkenean barrutik sentitzen duzun zerbait da eta horregatik defendatzen dut edo ni ahalegintzen naiz nire ama hizkuntza egunero defendatzen, ez? Esparru ezberdinetan. Bai, gero badago jendea euskalduna dela esaten duela, baina gero ez du euskaraz hitz egiten. Hori da, ez? Nik galdera horri dagokionez beti izaten dut, ez? Eta dago oso esaldi esanguratsu bat, ez? Hizkuntza ez da hiltzen ez dakienagatik, baizik eta erabiltzen ez duenagatik, ez? Orduan, niretako hori da, esaldi hori da oso esanguratsua eta oso presente eduki behar dugun gauza bat, ez? Askotan beti botatzen diogu errua euskara ez dakienari, baina zuk euskara jakinda erabiltzen ez bauzu, erru gehiago daukazu, edo berdina. Gehiago ez dakit, baina berdina bai. Bai, eskerrik asko. Bai. Bueno, orain kafetegian gaude eta langile bati dugu galdera batzuk. Zuk euskaraz ikasi duzu? Bai. Lehen hezkuntza, aurre hezkuntza, batxilergoa... Lehen hezkuntza. Bigarren hezkuntza. Eta hemen jaio zara edo... Ni mutxerakoa naiz. Mutxerakoa tal. Eta... Vine para acá, ¿cómo es? Etorri nintzen, orain dela 12 urte. Eta hemen kafetegiak bezeroekin gazteleraz edo euskara? Biak, gazteleraz eta euskara. Baina euskara erresa da. Kafe, erresa da. Bale, eskerrik asko. Zuk euskaraz ikasten duzu? Nik lehen hezkuntza ikasten nabil eta euskaraz ikasten du. Eta egunerokotasunean erabiltzen duzu euskara? Nire gurasoekin ez, nire ama hizkuntza gaztelera da, nire gurasoek ez dakite euskara, ez. Eta, gelan, klasean, nire gelakidekin batzutan euskaraz egiten dut, baina lanak egiten ditugunean, normalean euskara erabiltzen dut. Bale, eskerrik asko. Ez horregatik. Elkarrizketa batzuk egin ondoren, ondorio batzuk atera ditu. Eta adibidez, Euskal Herrian, Euskal Herriko hezkuntzan, D ereduan jende gehiago matrikulatzen da eta horrek jendea motibatzen du kalean euskaraz hitz egiteko.
Gainera, telekomunikazioetan eta musikan adibidez, euskara gehiago sustatzen da. Badakizue lagunok, euskaraz badakizue, euskaraz hitz egin behar duzue, euskara sustatzeko, eta euskaldun onak izateko. Gaurko amaitu dugu, ez ahaztu bidea gustatu bazaizue, kanalera arpidetzea eta gustoko ematea. Sare sozialak hemen uzten dizkizuet. Instagram, Snapchat eta Twitter. Tengo astera arte!